Bueno, ez dakit arraroa, baina berezia bai. Eskerrik asko, hola jendez ikustia plaza bat edo espazio bat, eta euskal kulturan eskartzen dugun gauza bat da. Eta ni hortan ibiltzen naz, eta bai gauza ez dakit arraroak, baina bereziak egin nahian eta beste zerbait eman nahian. Espero dut ondo pasau izan dozuela, baina oin zuen baimenaz deitxu bat egingo dut, Bizkaia aldera. Asko maite duten pertsona bat egingo dutzet dei hori. Ama, bai, ni, bai, seguran, bai, esito. Ba, ez dakit, 500 bat kanpuen gelditu behar ezen dira. Bai. Ba, ez dakit, 1300 edo hola sartu dira. Bai, teatro handi bat egin dabe. Auzolanien eta bai, ikaragarresi. Bai. Bai, helduko na. Bale. Bai, kroketak. 7. Bai, entzutezun gentian barrik ez da. Bai, hemen dauz kamerinutan firmak eskatzen da. Aitor Sarriegiri eta niri eta Josu Goikori baita. Bai, entzutezu. Ba, ondino kanpon genti txalok eta da.